Liburuan agertzen da, Argentina iparraldeko jende asko, eta ez dute zerikusirik Argentinaz eta argentinarrez daukagun topikoarekin. Ez dira berbaldun, berritxu, berbamerke, engainatzaileak... Eta kontrakoa dira. Benetan ere kontrakoa dira, eta nik horrela topatu nituen, eta joan ginenean hande emertzera, han topatu nuen herri bat, guztiz kontrakoa topatzen genuen, latino, europear jatorrizko gizarte horrena, eta zen gizarte bat sikua, berba gutxikoa, zaila heltzeko, zaila sartzeko, lelokeri askorik barik, ajuzekoak balira bez. Ajuzekoak balira bez. Ajuzea, ajuria edo maumakoak edo baitekoak. Maumakoa esaten duzula, orain aprobetxatu nahi dut ematen diozun aukera hau, eskertzeko abasolotarren klaneri txokolatezko tximistarekin etortzeko eman dizkiaten errastasunak direla eta. Bai, beste zerbait ziren nahi. Hauek ere bai. Zu?